Telebista saionetan atal asko ikusteko aukera izango duzute. Albisteak, eguraldiak, elkarrizketak, txisteak eta iragarkiak. Espero dugu zuen gustokoa izatea! Goizean meteorito bat eroi da, eta herriko eskola hau plutonetik eroi da, esaten dutenez estralurtarrak daudela. Pertsonak zombietan bihurtu dira, pozima bat edan dute eta zombi bihurtu dira. Pertsona bat ospitalen atera da, koronavirusen gatikan, senatorren atzerako. Eta nire ama jaiozan bere txian errera, bere txian jaiozan.